Kaixo. Miren naiz. Egunon! Gaurtik aurrera gauzak aldatu egingo dira Basakabin. Entzun, argi eta garbi entzun, iren guruan esaten diren gauza guztiak entzun. Orduan, nork irabazi du postua? Unamun horrek? Ez, Teresa. Horrek maketeria katedra baino ezin lezake irabazi. Bizkaiari eskaini diot nire bizitza osoa. Badakit, eta onartzen dut. Gustuko dut zure izaera, Sabin. Nik ezin dut belarri motz batekin ezkondu. Belarri motza? Ni? Zure lau abizenak alakoak dira. Eta segurazki 8. Sentitzen dut. Ezin diot inori sakrifiziorik eskatu, nire buru hori eskatzeko prest ez banago. ¡Qué hombre tan interesante, padre! Me gustaría conocerlo. Está bien. Dile a tu amo que nos sentimos muy agradecidos con sus regalos. El brujo espera al marqués de Carabás. Se va a encontrar con él. Aquí estoy, soy el marqués de Carabás y vengo a por ti. Aitak esan dit ebakuntza egin behar didate lankan. Eta zuek seguru ondo zaudetela. Nosai. Eta zuk zer daukazu besoan. Zauri txiki bat. 5 puntu eman dizkiate, baina ez da ezer. Eskerrak. Depilatzeko argizaria jarri nuen zutan, eta gero gela txukuntzen hasi, eta aztu. Deskuido bat. Lehenengo zu joan zinen. Gero Ibi. Eta orain nire Xanet. Zergatik, Zergatik zigortzen nauzu horrela. Nintzen bada, porrotx. Hemen txe, gira eta bira. Atarekin urtzadarra, margotu dugunean, izpiluan nire izena, idatzi duzunean, irratia piztu eta doinu hau entzutean, begietara begira. Ongi etorri Euskal City saiora. Gaurko saioa berezia izango da. 2 naparrak euskaldunak konbidatu ditugu. Etorriko dira elkarrekin solastera, zertaz. Haien herriko berezitasunak, bitxikeriak, gurekin konpartituko dituzte. Nortzuk diren eta nondik datozen jakin nahi duzu? Ah, sorpresa. Geratu zaitezte gurekin. Ez zarete damutuko. Ongi pasa! Un espectáculo musical interpretado por una de las actrices más famosas de todos los tiempos y por 3 actores que nadie recuerda. Recuerdo las cosas que me hacen feliz y ya no me siento. La Mari Popes. Yo soy niñera, educadora, pedagoga, toda buena, te doy buen rollo. Soy positiva. La canción que haga aquí.